Bueno, Amaia Lasa, Getaiarra, 48an sortua, alegia 68an, 20 urte zituena, bereziki poeta bezala ezagutu dugu, baina beste ekimen eta aktivismo askotan ibili izan da. Guretzako, Amaia Lasa importantea da, guretzako norentzako diot. Bueno, ba, esango nuke hemen gaudenon guztiontzat, baina pixka bat mugatuz guretzat importantea da Amaia Lasa, euskal feministontzat, nolabait, berak 1971an, bere poesien bidez, lehen esan dudan, posible, pentsatzea posible zenaren diskurso edo zirkulo horretan zirrikituak sortu zituelako, ez da? Eta bereziki, generoari begira, edo feminismoari begira, edo emakumei begira, ez? Amaiaren poesia neurri handi batean bide berri bat irekitzen du, fundazionala da, zentzu horretan, emakumea protagonista agertzen delako, lehen aldiz, euskal literaturan, poesia horietan. Segurazki, berak esplikatuko digu ez da, baina horrek badu zerikusia, noski, guztio gara, aldiro-aldiro bizitugun garaiaren seme alabak ez da. Orduan badu, segurazki, horren ingurumaria horretan sortu izanaren arrazoien bat. Poema bat. Hene paradisuetan zuhaitz asko debekatuak daude. Paradisu guztietatik jaurtikia izan naiz. Ez naiz borrokalari bat. Borroka guztietan sartzen naiz. Infernu guztiak irabazirik. Bueno, hau da, 1979an argitaratu zuen poema bat, ezta. Eta horre ideia oso poli bat niretzako jartzen du, bat paradisuaren ideia, eta sarritan utopia paradisuarekin lotu izan da, baina segituan ukatzen du paradisutik irabazten dena infernuak direla, eta agian infernuak ere ez dira gauza txarrenak, baina esaten du enaiz borrokalari bat. Baina borroka guztietan sartzen naiz. Uste dut ideia hori importantea dela. Irakurriko dizkizuet, bi poema, beste bi poema, guretzako fundazionalak, Amaiarenak, 1971akoa. Nereak ez diren lurralde hauetatik ies egin nahi nuke. Nereak ez diren ur hauek alde batera utzi egin behar ditut. Haitz sendoaren biribiltasunean nire bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean, sendotasunean, haitzaren gainean A, E, I, O, U berri bat esan nahi nuke. Alegia, hizkuntza berri bat, iruditeria berri bat, mundu berri baten zirrikitua zabaldu nahiko nuke. Beste poema bat urte berekoa, jangoiko guztiak ukatzen dituen emakume bat naiz. Atzo zeruko jangoikoa ukatzen nuen, gero infernukoa eta gaur lurreko jangoikoa ukatzen dut. Dotrina guztien aurka altxatzen naiz. Sekularizazioa eta bestelako, segurazki, hegemonien kontrako aldarri bat. Eta azken poema, interesgarria baita ere guretzat, honela dio, ez emakume, ez ama, ez eme, ezin izanik. Itzal tantolak sapaiaren ertz hartan jarraitzen zuen, beste ertz bat behar zuen, baina beldurtuta beti bere ertzean jarraitzen zuen. Itzal tantolak beti ertz hartan ezin handiturik, ezin zabaldurik, argia ezin sorturik jarraitzen zuen. Ez emakume, ez ama, ez eme, ezin izanik. Bueno, guretzako poema importanteak, eta uste dut, zera bat, arnazgune bat, zabaldu zutenak. Bueno, Amaia, egunon. Zer da zuretzat utopia? Utopia, ba, orain dela 400 urte den gauza berbera,
existitzen ez den leku batera joatea, iristea. Eta ez dago utopia bakar bat, utopia asko daude, gizartea oso konplexua delako. Jorbeldo. Bai, hola. Antzikoak ez dauelako. Bai, guai nobeto. Bueno, gizartea oso konplexua delako, eta orduan aldatu behar ditugun gauza asko daudelako. Hori da utopia niretzako. Zuke zure poemetan askotan aipatzen duzu paradisua. Bai. Badu harremanik utopia paradisuekin, izan du, hasiera batean geroagian aldatu da? Noski, zer idei? Ni beti pentsatzen dut gauza bat, eta da, gure gizartea teknologikoki hartuta amestu etzuen zea dela, eta asko amestu zuen, ez? Amestu duen gizarte badela, ez? Teknikoki hitz eginez. Eta sentidu horretan, ez da ala gertatu edo oraindik an gizon, emakume, osea, gizarte emakumeen arteko harremanetan, ez? Orduan, hori da geratzen zaigun erronka. Harreman horiek aldatzea, beste modu batea bizitzea. Zu pertsona utopikoa kontsideratzen zara? Nik ez dakit horrela zehaztz esateko pertsona bat utopikoa den ala ez. Baina utopien atzetik ibili naizela beti, bai. Orain, gauza kuriosua da, zezuk horra aipatu dituzu poemak idazterakoan, nik oso gazte idatzi nituen, 17-18 urtekin, eta hori pixkat hausnartuz, ni ez nintzen kontziente, eneukan kontzientziarik, bueno, bai, bere osotasun guztiaren kontzientzia ez neukan. 17-18 urtekin. Baina nik pentsatzen dut, hori idazteko, barruan zerbait mugitzen ari zela o zerbait zegoela. Ze ingurune zenuen garai hartan? Hirurogeita zortzia baino lehen haurtzaroan erabetasun eta famili giro hori, niretzat oso importantea izan da, alde batetik euskeraren eta, bueno, gure lurraren aldekoak zirelako, denak gerratik zetozen, galdutako gerra batetik, eta baino ikaragarri miresten zen euskal kultura eta euskera eta, bueno, miretzi baino gehiago ere bai igual, ez? Hori oso garrantzitsua da. Eta gero hori izan da nola baite. Eta etxean ere politika asko hitz egiten zen. Eta politika ulertu daiteke baita ere modu askotara. Baina niretzat politika da nola bait denon artean gu nahi degun gizartea sortzea. Hor utopia bat ere bai. Ezke bestalde utopiaz beterik bizigara o gaude. Eta gero gazteagotan, 18 urte, edo bueno, 17rekin, bai. Zeruko argiaren bueltan, eta... Bai, 67an izan zen, ez dakit nork esan da, ni zeruko argiara, bueno, Donostira etorri nintzen nik zehara, ikasketak egiten. Bai, magisteritza ikastera. Bai, eta batxilerra ere bai. Aurrena monjakin interna, eta kanpora atean itzenean, ba hori, ba, disparate bat bezala. Alakoa zen, errepresio, zera, pertsonala, bueno, ni beti esaten dut guk bizitu degula erregio terrorista bat. Dena pekatua zen, zerbait egiten bazen un infernura joaten zinean, baina horrela, infernura. Baina
ez guk hor paradisoetan aitatu dezakedan infernu bat, baizik eta hori, sua, inoiz itzartzen etzena, eta oso grafikoa zan. Eta nik dena sinisten nuen. Inoso samarra nintzen, edo jarraitzen dut izaten, edo orduan oso gogorra izan zan erlijio hori. Ez? Osa, ikuspegi hori, erlijioaren ikuspegi hori. Gero esautu ditut ni jendeak, teologiaren, teologia askatzailearen barruan eta bar, horrela bizitu ez dutenak. Baina nik ospa egin nuan 17 urtekin, ba, erlijio horrek etzun bizitzen usten. Terrorista zan, dena beldurraren bidez egiten egin behar genuen. Ez? Hau pekatu, bestea pekatu, eta dan horrela. Eta zeruko argiako egitasmo hori, idazten hasten zara zeruko argian, beste orduko gazte idazle batzuekin taldean. Bai. Nik ez dakit nork eraman indu, bueno, a ber, euskal kulturen munduan, esan behar da, magisterio kulturalki gauzasko egindia Euskal Herrian. Adibidez, momentu horretan, etxon magisterio ofizial bat. Baino jarri zen leku bat, espazio bat, non gu biziginanan magisterioko ikasleak, erderaz ikasten genuen normalean, normala izena zen, eskola normala, eta gero etortzen ziren guri alako, bueno, ba, klase berezi batzuek ematea bai euskeraldetikan, euskal kultura, euskal historia, eta abar. Eta noski, ni mundu horretan, murgildutan nengoen eta bizitzen nintzen, eta oso... Baina, mundu hori ikasketekin lotuta zegoen edo zerbait... Ikasketekin lotuta zegoen. Edo zerbait klandestinoa zen. Ez, irikia zen. Ez, hor gure zarren baloretako bat, izan zen, gerra galdu, bueno, gerra, estatu kolpea, bueno, galdu, eta bere alaxe, hasizian ikastolen mundua sortzen. Perrogeita amarrean edo horrela, Elbira Zipitria eta bedanak, hasizian. Eta gu hildo hortan sartu ginen ere bai. Eta orduan, euskal kulturan murgilduta genuen. Eta horren bidez, ba, ni zeruko argiara unintzan, han gazte naizen izeneko orrialde batean idazten genuen aurrena. Eta gero, herriak eta gizonak, Ricardo Arregik sortu zuen, eta antz, deitu ninduen, ara juteko. Bueno, deitu, leku bat eti bestea. Eta, bueno, eta gauza miresgarria da niretzako ere, esatea, zeruko argia, kaputxinoak ateratzen zuten, astekari erlijioso bat zen. Zabaldu zir, bueno, eta orduan gazte batzu konbidatu eta genden, anidaztea, eta, bueno, ba, igual ez ginen jun, beak pentsatzen zuen lekutikan, baina guretzat importantia izan zen, eta euskararen zatera bai. Eta, bueno, gure kulturaren zatera bai. Eta hor dago argia. Ezan lehiket zeruko argiaren utopia badela. Eta nik ez nion jarriko argia itza. Zeruko jarriko nion, baina ez ziaten galdetu. Parisko 78ko maiatza ez da. Horren berri, nun nola izan zenuten frankismo garaian iriste zanetzen iristen. Aber, iparraldera jote zineten. Bai, ez? Bueno, gu zeruko argiakin egiten genuen gauza bat, 800 peseta jasotzen genitu nilean, denontzako, ez? Eta beti juten ginen iparraldea. Nik beti sentitu dut gure iparrarekin, hau da, lapurtarrak eta hori danarekin, zea hundia, lotura hundia. Eta elkartzen ginen, hango, bueno, hori baino leheno etxian, Radio Paris egonean, entzuten genuen labegeri, eta no, nolabait iparraldeko kulturen berri genekigun. Eta orduan, eta gero, zeruko argiarekin, ba, hilero elkartzen ginean bertako ikasle, oza, idazleekin. Eta esan behar da, gero, pentsatzen, eta bai, garai hartan,
Euskal Herrien, Euskal ikasleen joera, gazteen joera, Parise jutia zan. Eta ikasle pila bat zeuden, han, Parisen ikasten. Oteizak esaten zuen. Hau, umen erderaz esaten zuen. Este es un país de niños. Todos están estudiando. Hola esaten zuen. Eta bai, baino juntzian, eta, bueno, ni ez nitzar, Parisa jun nahi nun, baino Anaia Mikel ez Suitzan zegoen. Tardun, beak esan zidan, ba, Paris gogorra izango zela, bakarrik egoteko, eta juteko Friburgora, horrela junitzen. Baino, esan behar da hori, Euskal idazle, Euskal ikasle pila bat zegoela Parisen. Eta enteratu, ba, harreman handia egonda beti. Eta gaina Paris guretzako zan, ez dut pentsatzen gauza bera denik iparraldeko jendearen txat. Haientzat guretzat Madrid den bezala izango da. Baino guretzat Parisan, bueno, dana, paradisu pusketa bat. Bai. Eta eragin izan zituzten, bueno, Paristik edo Berlinetik edo zetozen bai, albiztu bai, bai, nola baite. Ni neu pertsonalki esan behar dut, bueno, bigarren anaia, Xabier ni dena mutila ditut anaiak, espik ez daukat, baino ura Frantzia, bueno, azteko aita ama ezilatu zian Frantzira. Gero anaiak han ikasten zuen. Eta ark, momentu hartan Frantzian zegoen movimento kultura, intelektual, ura dana, ekartzen zuen etxera. Eta guk, ba, bueno, ura dana jan, goze ikaragarriarekin. Ze Frankoren garaian, nola esan gezut, oso bueno, kulturalki eta sentido guztietan, oso mundu pobre batean murgilduta genuen. Zapaltzailea, bai, baino pobrea ere bai. Gogoratzen naiz, guk magisterion filosofia ikasten genuen. Bueno, orduan ere monjeta junitzen, lehen da biziko urtea egin un monjetan. Eta eskolastikatik ez ginen pasa, nola da Santo Tomas de Aquino. Hortik aurrea, etzun ezer resistitzen. Eta orduan, ba, horrekin esan da dizut, oso pobrea zela dena. Oin, zer egiten genuen zeruko herrian ere. Ba, gehieno frantzesa nola bait bagenekiun. Eta dizionariok hortzeu den, eta akup de dizioner, frantzesak esaten duen bezala, ba, irakurtzen genituen bertako errebistak, eta horren bidez, noski maiatzaren 1968a, zuzenean izan gabe ere, baino, zera informazioa geneukagun oso hurbilekoa. Eta gainera, hemen, Euskal Herrian, telebista frantzesa ikusten zen. Eta orduan, ba, bueno, ordu, momentu horretan oso irikiak zeuden gero asko espabilatu dira bitartekari izeak, komunikabideak, baina momentu horretan oso irikia zen. Itxi zuen zeituan, Ni gogoratzen dut zea bat, ja 1968ko maiatza bukatzear edo bai, bukatzea zegonean, De Gaulle-en, mitin bat, o De Gaulle-en itzaldi bat entzutea junginan, lagun baten etxera, Donostiara, eta, bueno, pues, han, tipua oso irikia zan, baino burgez irikia zan, eta konturatu zenean, bide zabalarek noa eraman zitekeen, ba, orduan, dana izten, eta telebistako programa behak ere ikaragarria aldatu zian, horrekin gogoratzen nahi. Biendango gerra, garai hartan, bizirik, zutan zegoena, irratian entzuten genuen, bien koner ez dakinoa junda, ba, ez daki, irabazi du, Hotximinek ez dakize, gero, ni gogoratzen naiz, Irakeko lehenengo gerra, guk, sortu zutenean, eta erasoa, hori dena txi egon zen, ez da ginean ez ize zerta zenteratu ere. CNN bakarri juntzen. Zorionez,
gero egon dira zenbait periodista. Osa, ezin due nahi duen guztia egin poderean daudenak. Ezin duet dena tapatu eta estali. Lortuko duen momento batean. Baina zenbat periodista ausarta eta zeakin akordatzen ez momentu hortan, momentu hontan hola parentesis bezala Chelsea Marnin. Mm-hmm. Bueno, pues hoiek puskatu dute hori dana. Mm-hmm. Baina gure garaian 78, 70 eta beranduago ere bai, ba hori oso irikita zegoen. Beak ere igual etzean konturatzen. Mia belaxe konturatu zen. Konturatu bezain laister ikaragarri aldatu zen. Ordu hartako ia Parisetik aparte edo Euskal Herria Euskal Herriaren neurri batean edo leku batzuetan edo ekimen batzuetan bere gizarte behar bada frankismo peko errepresio horretan eta nolabait gris edo normalizatu edo ze horretan, baina bueno, hor bada zegoen eraldaketa eta borroka eta ikaragarria. Zera ikaragarri bat, ez? Nola gogoratzen duzu, hor gauza asko gertatu zian, hasi jartzeatik, zai, ba, irurogeitik, irurogeita ma, oste, ikaragarrizko bueno, gauza mordo bat gertatu zian. Kulturalki, bai, politikoki, bai, errepresioan. Euskeraren batasuna azpimarratuko nuke, zein importantea izan zen. Eta gu ikaragarria gara euskaldunok, ze geneukagun nazioartean ospe handia zuen linguista bat, eta zan Koldo Mitxelena. Eta beraz izan itzaldiak eta ematen, gogoratzen ari seminarioan eman zuen bat. Eta han nolabait jarri zitu, bueno, Aita Villasante zen momentu horretan Euskaltzaindiko zuzendaria. Bueno, zuzendaria izaten da, bestekin nola. Bueno, eta arkem zantzion Koldo Mitxelenari, eta baita ere beste jesuita Altuna, Altunak ere miresten zuen, bazakien zeintzen Mitxelena, eta ari enkargua eman zioten, euskararen batasuna behar beharrezkoa da, eta hori izan zen erronka importante bat, eta lortu dugun utopia bat zen. Nik gero Mitxelenari entzun nion esaten batasuna egina zegoela, gauzatu zela. Oain, kontrako jende pilo bat. Inorketzakian ezer, beti kritikatzen. Eta gero gure atxe santori, oza, nik ez dakit zuek, ez dakit, baino, atxe letra bihurtu zen progresismoaren ikur. Eta Mitxelenak esplikatzen zuen, berak hartzen, oza, bea beti esaten zuen, Bilbo, euskalduna izan balitz, Bilboko hizkuntza hartuko genuke. Hizkuntza modernoa, euskera modernoa izango zelako. Baina ez dago. Eta orduan, ba, hartu zuen Lapurtera Pusketa bat, bueno, Pusketa nik esaten dut, baina, bueno, oinarritu zen Lapurtera literarioan, Gipuzkoerare oso importantea zan, gero bizkaitarrak esaten dute, eta guria ez du hartu, bueno, baina ez da galdu bizkaitarra, zorionez. Gauza badakaina euskara batua eta parkatu. Eta bestia dira euskalkiak ere bai, ez? Bueno, ba, hortan seminarioan emantzun itzaldi bat, niretzat maixu, gaina bizia zen, oso bizia. Eta esan zuen, baina zuek, tangen den irakasle, idazle, daukazue azkenengo hitza. Porque azken finean, hiztunak, erabiltzen duenak, egiten du hizkuntza. Hori gogoratzen dut batuaren garrantzi bezala, ez? Bueno, gero ikastolen mugimendua, ba horrek murgildu ginduen euskal kulturan, oso zenbat, bueno, gure historia, geografia, ze, orain gobernu espainolak eta ben aldaketa egiten dituztenean hezkuntza mailan, bildur ikaragarria eukitzen du, ba, gure guk ideologizatuko ote degun hezkuntza, ez? Ta, beak baino gehiago, inork ez. Ze gu, nik ikasitako historia eta pila bat gainea, izan zen, errekonkista.
ez dakit nola esaten den euskeraz. Reconquista. Reconquista. Orduan, bueno, moruak bota inbertzian, orko, osea, ikurra, osea, zan erregina katolika hori, eta denbora guztian, ba, Espainia, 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 eta ez ginen beste inor existitzen, guk ez ginekin ezer Euskal Herriari buruz. Etxean ikasitakoa, eta hori beldurrakin ikasitakoa. Ze, gerraren beldurra hortze hon barruan. Orduan, ikastolen bitartez, ba, sartu ginen poliki-poliki gure... Eta, bueno, anekdota txiki bat, inspektoriak etortzen zian, aurrena, bakizu etxetan egiten ziala klaseak, ez da? Eta orduan gela batean zeuden, eta inspektoriak etortzen zian, eta ume guztiak iskutatu iten zian. Ni lagunak ditut, ni baino gazteagoak hori egiten zutenak. Eta gero batian, ba, inspektoria etorri zan, ni lasarteko ikastolan nengoen, eta tardarka, nahi bildurra ematen die inspektore guztiak. Eta orduan, esan zian, pero hablan ustedes de Euskadi, nuzko? No, esan nionik. Eta mapa bat zegoen, eta esan nion, no, pues solo decimos que vivimos aquí unos vascos, da orduan nion marra bat, Euskal Herriti Barcelona nio. Bai goitik eta bai beti. No, de aquí, aquí eta bat txiki jo. Baina alako beldurra geneukagun, inspektori eta... Eta gainea, ilegala ginean, ikastolak danak. Gero poliki-poliki legalizatzen juntzian, baina ilegala ginean. Ez geunden Frankoren legen barruan. Zorionez. Gogoratzen duzu Xabi Etxeberritaren hilketa? Bai, nola izan zan ze... Bai. Ze kolpe ekarri zuen edo... Nola bizi izan zenuten, zer gertatu zen hor, zerbait aldatu zen, zerbait ez dakit, importantea. Bueno, bakizu Xabi eta Sarasketa Donostian zeudela. Eta guk ezagutzen genuen, bueno, ez ginakiun. Dados. Eta orduan, Xabi izan zen, esaten zuena, ba, bueno, beste pauso bat eman behar zala, eta bueno, bere teoriak, ozan, eta burruka armatuan sartu behar zirela. Neri momentu hortan ere gogoratzen naiz, alako zea bat intziala, baino, ni ez nengoen barruan eta horreka aurrera jarraitu zuen. Eta gero gogoratzen naiz, iltzuen nia, bueno, beak aurrena pardinez akatu zuen, gero haien atzeti juntzian, eta Xabi suertatu zen hilda. Eta Sarasketak igezintzun, baina gero harrapatu egintzuten. Eta ni gogoratzen detena da, Jose Etxeberri eta etorri zala, beranaiaren gorpuaren bila. Eta Donostiko, osea, portuan ginen. Eta Elbarria zen, polio eman zion Parisen zegoela ikasten, eta orduan, beak komentatu zuen, hemen joa, poeta bat, hemen ez nigatik, elbarritu bat eta existenzialista bat, nigatik. Eta horrela torri zen zen bila. Eragina, ba, denok ezagutu dugu gero hori nola jundan, ze gogorra izan dan borroka armatu hori, eta orain dikan, bukatu da erabat, baina hor daude presoak. Hezkuntza aipatu duzu, ikasi zenuen hezkuntza, magisteritza ikasi zenuen, eta hor ere nolabait eraldaketaren edo utopiaren bide bat heldu zenion, erabaki zenuenean Nikaragua orduan sandinismoa gobernu hartu zuenean. Ah, bai. Nolabait beste hezkuntza mota bat, beste gizarte bat lortzeko hezkuntza baten utopia horren atzetik, bai, edo, ez? Bueno, esan behar da, ikastolen mugimendua ja izan zela, erabat, indarrean zegoen eziketa edo hezkuntzaren
beste alde batean. Bai, bai. Ez, eta orduan, ba, hor, nik gehien maitatu nuena eta maitatzen dudana Freinet eta. Celestin Freinet eta egokiena irutzen zaidana dalako. Baina, bueno, gero etorri zian Paulo Freire, Brasildarrak eta hori danak. Orduan, eta gero hemen, beti eginen, ba, bueno, irautza. Irautza egin nahian eta irautza egiteko, eta, bueno, urtean bi manifestazio genitun. Bat, maiatzen bata eta bestia berreguna. Eta maiatzen batian harrapatu ziguten gaina. Gintuen. Eta, bueno, ez erretzen berezirik gertatu, Melito Manzana zegoen, eta gogoratzen naiz Irungo bat juntzala, eta berarekin naizala elkarrizketan desa, si vuelves, te parto el alma, zantzion. Nik entzun nuen hori, anengoela ere bai. Bueno, hezkuntza ikuspegi berri horrekin, eta beti, nola esango izut, utopia edo gizartea eraldatzeko ametxorrekin, ba, enteratu nintzen nik Nikaraguan izan zela, iraultza bat. Hori izan zen 1979an, eta ni junintzen urte bete beranduago. Baina nolabait ezagutzera, ikustera, ikastera zertzen iraultza bat. 3 urte egin genituen, batez ere, analaba izan nuen, eta iparraldeko mostru hori gobernua, ez jendea. Ze jende asko etortzen zen estatu batuetarra laguntzea, eta bar. Gogoratzen naiz, eraso arriskua egon zen egun batean, etorri ziren kristau munduko apaiz eta monja, eta monja batzuk, galtza motxetan, eta bueno, ni flipatzen, ez? Eta errezatzera etorri ziren mugara eraso gertatu ez zedin. Zuarezko presioa egin zen. Baina esan behar da, Riganek mercenario pila bat ordaindu zuela, eta barruan izugarrizko gerra eta izugarrizko izugarrizkoak egiten zitula. Ez? Adibidez, iparraldeko mugan, Hondurasekin zegoen mugan, ba, baserritarrak bertako nekazariak hartu eta akatu. Bai, bai, bai. Eta orduan, ba, niretzat beti izango dut, oso garrantzitsu izan zela iraultza hori ezagutzea. Ze, iraultza bera utopia balin bada, beste iraultza bat sortzen da. Eta da, sakonki, gizartea sakonki eraldatzearena. Gauzatzea iraultzaren printzipioak edo. Eta ni beti esatetet, bihotzez eskertzen dietela Nikaraguako jendeari, ba, beak egin zuten burruka, beak izan zituzten ben eriotzak, ba, hori ezagutzeko posibilitatea emateagatik. Niretzat, privilegio bat izan zen. Eta beti detaile bat gogoratzen dut, eta da, bueno, nazioarte mailan bai, bueno, ezagutzen genitu nazioarte mailan, baina ikusi, bueno, iritsi Nikaraguara, eta ikusi podere hartuta geho alako zeakin, alako borruka egin da gero, Carterri deitu behar esan zuen, Carterren azken egunak zian, haizu guk zorra patuko dugu, kanpoko zorra patuko dugu. Bestela, segituan zuen erasoa. Naizta Carter demagur Reagan baino biunago izan. Ez dugu izango bia hotxarragoa baino, biunago zan. Eta ni txundituta gelditu nintzen. Nun dago independentzia? Hau herri independiente bada, eta kontuak eman behar dizko goikoari. Bueno, iparrekoari izan nahi de. Iparreko gobernuari. Eta hantze ikasi zenun, eta zer egin zenun? Bueno, nik klaseak eman nituen. Eman nitu, osea, ezautu nun monja oso jator bat, iraultzan parte bizi-bizi hartu zuna, eta gainera, esaten zuen, etorri zen estatu batuetako apaiz bat,
Eta esaten zuen, Eliza persegitua zegoela, zera, Nikaraguan. Eta gezur galanta. Ni monja horrek ikunitzen, Bresnes, zun, eskuntza ministroak deitu zion monjari, eta monjak zantzia lagundu jasu, lagundu berrekin junitzen, eta zantzion, hermanita madre pedir lo que quieran. Monja kolegio bat zan, eta beak apoiatzeko prezeuden. Nikaraguako, bueno, nian eskuntzan lan egin nuen, baita ere. Eta Nikaraguako ezaugarrietako bat niretzako, da gobernuan bai marxistak eta bai kristau zeatik zetozenak. Teologia askatzailetik zetozenak. Eta bat egin ziren eta ez zion inungo kontra esanik. Hori niretzako oso aberatza izan zen, importantea. Iraultza bizi izan zenuela sentitu zenuenan? Edo ideia batekin joan zinean da gero... Ez, a ber, nik iraultza zertzan ez nakian. Bo, ideia, pues, justizia soziala, eta berdintasuna, eta horretan buru belarri saiatu ziren. Baina pila bat esaten zuen momentu hartan ere, iraultza bat benetakoa balin bada erasotua izango da. Erki erasotua esan gainea. Eleiza ofizialak, gobernu, estatu batetako gobernuak, eta denak. Orduan, hortzegon arazo ikaragarria zan, Nikaraguak, euki, bueno, lortu zezakean, aberastasuna urtean zehar, ba, bere rekursoiek, ekonomikoak ere, jarri behar zuen, gerra, defenditzeko inbertetu behar zuen diru hori. Eta hori ikaragarria esan. Orduan, ezin, bueno, egiten ziren txertaketa, kampainak, juten ginean danak, gero konfiskatutako nola izena du finka horiek, bueno, pues, esaten zian Domingo Rojinegros. Rojinegros zian bandera, sandinisten bandera, ez? Eta orduan, ba, juten ginean, kafie jasotzea, honen iparraldean nengoen, leku freskoa junintzen, eta ba, kafie jasotzen, gero, bueno, eskuntza doain egintzian, eskuntza eta zea osasuna, osasuntze hori edanak doain jarrizia. Eta egin ziren gauza asko. Eta gero gogoratzen naiz nik sandinistak hauteskundea galdu zuen lehendabiziko urtean, ba, karo, denok porrotorren barruan, nila hemen nengoen orduan, eh? Baina dana ematen zuen gaizki egintzala. Eta orduan, estatu batuetako laguna ditut, eta bizi dira oraindik, oi Mexikon daude, eta esaten zuen, ez da egia. Gauza on asko egin dira. Alfabetatze kampainak, osasuna, hezkuntza, gauza on asko egin dira. Oain, hori ez dakit, baina zen edet, akatzak egin zirela, seguru. Pertsona orok bere ekintzetan ez dut dana ondo egiten, sekulan. Bain, gero hartu duen deriba Daniel honekin diferentia da. Baina jende jatorrasko jarraitzen du. Adibidez, han zegoen ministro importante bat, planifikazioko ministroa zen, Henry Ruiz, Xavier Gorostiaga Bilbotarra planifikazio, jesuita zen, planifikazio horren barruan zegoen, Xavier hilda dago, baina Henry Ruiz, asizien ian abek, kausak partitzen ben artean, eta hanka intzun, eta hor da bil, ba, borrokan jarraitzen du. Eta Nikaragua eta gero, iparraldeko... Ez, Nikaraguara baino leheno junitzen. Aurretik estatu batuetan egon zinean. Estatu batuetan, bai. Niretzat oso interesgarria izan zen nazio hori ezagutzea. Jendea, nik uste eta asko
una sala. Konfiantza zeukaten, baina nik uste... Luterkin, haren Malkonek informazio leporatzen zien, bueno, alderdi komunistekoa zan, eta leporatzen zion polizi zuri bat hiltzea. Momentu honetan, badago ere, periodista da bera, mumia du izena. Bai. Eta horreire gauza bera, danai, leporatzen die beti polizi zuri bat hiltzea. Horretara matza, 30 urte. Beste bat badago, Asata Zakur, arki gezitea lortu zuen. Kubara. Kubara, eta Kuban dago. Orduan, ba, noski informazio hori geneukagun, baina nik ez nun uste Harlengo auzoa, hain txiroa, hain pobrea izango zenikan. Eta hori da. Oain esan didate, eraikuntza pila bat egin dituztela, eta oso ondo dagoela. Baina lehen ere, leku oso auzo ederra zan. Baina, hola, hipismoa, bueno, ematen du hemen, errebelatzen dana, eta gero galtzen balin badezu, hor bai sartzen zela benetako infernu batean. Zergatik? Nik usten dut, zigortua zarelako. Nola baita, aprobetxatzen dute, altxaintzea, ba, oain, lehen baino gehiago zapalduko zaitu. Eta beti etortzen zait, aitiren irudia. Ze, errebuzio, Frantziako iraultzan, aiti, iritsi zan aitira iraultza hori. Eta Jakobino Beltzak deitzen ziren. Eta hoin, bueno, ban, pobrenetan, pobrenetakoa da, zapalduenetan, zapalduenetakoa. Naizta, hor, Beltran Aristi gogoratuko duzu, Labalaz partidua sortu zuen, baina hau jesuita zan. Eta bere herriko militarrak bea erasotu zuenean, laguntza eskatzea Estatu Batuko gobernuari. Bueno, ikasiko zuen. Txori txarrez. Gerora Euskal Herria etorri eta irakaskuntzan jardun duzu. Bai. Urte askoan, hori bai. Izan da zure lanbidea eta zure bokazioa segurazki. Beti esaten da, saldi egina da, edo errepikatzen da, edo hezkuntzatik hasten dela eraldaketa, edo hasi beharko lukeela. Hori zer da, ideia huts bat, gero praktikara eramaten zaila dauden egiturekin, edo ez, edo bai. Zer uste duzu? Nik usten dut egia dela hezkuntza oso importantea dela, baina ez ezarritako hezkuntza, baizik eta gaur esango genuke hezkuntza alternatiboa, beste baloreak eskaintzen dituen hizkuntza. Ez da nahikoa, oain etortzea, frankismoko eskoletara, unibertsitatera joatea, ideia haiek ikasi eta horrekin ez dezu ezer hausten, ez dezu ezer berririk egiten, bakarrikan, ba, kontserbatu dagoen guztia. Orduan, beste baloreak eskaintzen ditun hezkuntza, bai. Eta hori ikastolak egin zuten. Ikastolak egin zuten. Eta gaur egun ezarritako hezkuntza baten gaudela konsideratzen duzu? Osea, beste balio batzuk eman beharko lituzkela, eta hori ala balitz, hori barrutik egiten da edo kanpotik egiten da? Nundik egiten da? Nik uste dut kanpotik eta barrutik. Eta, a ber, gu egia da irakatsi behar dituzula materia konkreto batzuk, ez? Bueno, matematika, zekin matematikak ideologiari badaukan, bueno, hola utziko dugu. Ideologi, zera, historiak eta hori bai, eta nola bait, hori ni behintzat irakasle izanik, eta besteak, bestekin batea, saiatu gera beste modu bateko bizitza eta arauak erakusten. Tarauetako bat, azkenengo urte, bueno, nik klaseak ematen ditun azkenengo urteetan, izan, bueno, arauetako bat edo baloreetako bat, zan gure lurra kontserbatzearena.
Eta hortzon agenda 21 izeneko programa bat, eta hor irakasten genien nolabait ba zehatzen klasifikatzen eta adierazten ba zakarrak altxorra izan zitekela eta hori. Orduan pentsatzen dut aldatzeke gauza aldatu behar direla gauza asko, baino aldatzen direla ere. Batez ere gure eskoletan. Ez da astu bihar ikastolen eragina hor. Da nik jubilatu nintzenean pentsatu gauza bat etorretzea edan burura, ez? Guk lehenengo mailan pixkat denetik irakasten genuen, ez? Gero pixkat zehatu da hori. Osea, musikakoak musika eman, pixkat zehatu da. Zabaldu da, o espezializatu da, ez? Orduan ni beti alako grina eukidet idazteko eta irakurtzeko, eta pentsatzen nuen zergaitik etzegoen horrelako espezialidade bat. Ikasiko nula hori, egon balitz. Ze, zuri asko gustatzen zaizuna, ba, transmititzen duzu beste modu batea. Bai? Azkenengo galdera bat, azkenengo galdera egingo dizut, hasieran esan duzu nolabait gaur egungo gure gizartearen erronketako bat berdintasunarena dela, ez da? Zu feminismoa nola deskubritzen duzu eta ze bide egin duela uste duzu emakumeen egoerak edo feminismoaren borroka nola izan dan, bueno, nola izan beharko lukeen? Gutxi gora bera, 1960 urtiekin oso txarra naiz, ez? Baina garai haietan egontzan lehertze bat. Gaur egun egon den parekoa, bai, parekoa. Eta hor gaina gogoratzen naiz, abortoa, dibortzioa, bueno. Baina, karo, hortara iritsi baino lehen, gauza asko mugitzen dira. Ez? Hori da, ni gogoratzen naiz, orain baino lehen, bagaldatzen zidatenean, zerbait feminismoari buruz, da nik aldarrikatzen duen sozialki, zerbait baliman nintzen feminista nintzela, eta esatzen baino nola? Hori ja pasata da, ja emakumeak lortu du ezea. Da. Bueno, hortze honesta bai da, guk esaten genuen ezet, bueno, beti esaten nien ezet, eta zertan egongo da feminismoa? Eta ni pentsatzen nuen, ba, bakoitza berelekuan, edo taldeetan, lana egiten egongo da, eta ikusi dugu emaitza. Ez? Eta nik hor azpimarratuko nukeen utopia lortu gabea oraindikan, da emakumearen alduntzea. Ez dago, bueno, duela urte batzu eskerostik, neska gazte bat, nerabe bat, esango dizuna, nik gaur bihar eskonduko naiz, eta etxeko ander bezala biziko naiz. Nik uste dut hori aukera bihurtu dela. Inor ezin da behartu jokabide zehaz bat eukitzea. Hau da, etxeko andre, edo higienera, edo baizik eta aukera berdintasuna. Aukera izatea. Eskubide berdinak eta aukera berdinak ere bai. Eta hor pauso handia eginda. Falta da pilo bat, oraindikan, gizartea aita eragile, patriarkal baten barruan bizigera, eta jarraitu behar da. Beraz hori da, beste utopia bat. Bai. Bueno, hemen utziko dugu, itzaspertua, eta guain, bueno, tartetxo bat, amaiari ezin galdera egin nahi badiozue, kafea hartzera jun aurretik. Alternatibo hitza nolabait esateko. Bai, bueno, bestelako bat. Bai. Bai, alegia ikastolak lehen ematen zuela edo bideratu edo hezkuntza alternatiboa. Bai.
eskuntza alternatiboa. Beste baloreak zituen eskuntza bat. Bai, eta hori lehengo kontua da? Ez detuzte. Ez detuzte. Ze ikastolen mundu horre jarritako oinarriak indarrean daude. Baina, esan behar da, gobernu espainola haren menpean gaude, edo gobernu frantsesa, saiatzen dela momentu ero oztopatzen, eh? Momentu ero. Ta oztopoitako bat izaten da, burokrazian sartu arazten gaitue. Eta beti papera betetzen nahi geha. Edo, ez dakit, azterketak egin beharrean, ba, lanpostua ez galtzeko eta horrelako gauzetan. Baino nik ezagutu deten eta ezagutzen deten irakaslegoa, ba, badoa hildo hortatik, zerbait berria egin nahian, badoa. Nere ikuspegitik, eh? Amaia, zer uste duzu Daniel Ortegari buruz, gaur egun Nikaragako gobernuan dala? Ba, desinte irakurri dut, eh? Eta azkena, biento zurrek bat irakurri dut, eta sentidu horretan. Osea, traizionatu inditu iraultzaren astapenak. Eta pentsatzen dut horrela dela. Indian fallo ikaragarriak nola den adibidez sexu esate omen da, nik bazpane, ba, Daniel Ortegak Rosario Murillon alabarekiko egindako sexu gehiekeriak, gero piñata deitzen zioen, hau da, sandinismoak ikusi zuenean galtzen zijoala, ba, opariak egin zioen elkarri. Batek hartu zuen etxe bat, bestiak lur bat, esateko modu bat, ez? Eta horrela, eta esaten zuen, komentarista horrek esaten zuen, eta hori ez du estatu batuak egin. Hori, era ontako, bueno, sandinistak ez, era hortako pertsonak egin dute. Eta hori pentsatzen dut, Daniel Ortegak zehatu egin dula, traitu egin dula. Esan behar da ere, iraultza baino leno hiru tendentzi zeudela, elkartu zirela iraultza egiteko. Terceristas, proletarios da maoistas. Eta Ortega eta horiek ziren terceristas, eta azkena sartu zianak izan zian. Ez dakit, hori niretzat beti deigarria izan da. Guain, defensa ministroa Humberto Ortega, hori Kostarrikan dago, elbarritua zan, eta gerran, eta anaiare hilda badute Camilo Ortega. Guain, Daniel Ortega beak, behira, nian nengoen, bueno, nian han bizitu nintzen garaian, etzairik haundienetako bat zen, Obandoi Bravo, eliz ofizialaren burua, eta Daniel Ortega eta Rosario Murillo eta danak elkartu egintzen, berarekin. Horrena elizarekin, eta gero, ba, bueno, bai, desilusio bat. Baina, esan behar da, dagoela mugimendu bat, izena duna, Movimiento por la Renovación del Sandinismo, MRS. Da, hoiek hor daudela, denbora guztian, egiten. Da, hoi tartian, dago Monika Baltodano, oen, uste dut hemen ibilidala eta zea egin diotela, elkarrizketa interesgarria egin zioten, Sergio Ramírez ere bai, naiz hau sandinista ez izan, interesgarria da, eta horrela. Ba, Daniel Ortega iburu zuri. Zuri txarrez. Bai, bueno, ni galdera baino komentarioa. Lorearen itzaldiaren hasieran aipatu duzu ba, 1968ko utopia hoiek Euskal Herrian, ba, adibide bezala ikastola mugimendua aipatu duzu.
Eta gerora, oraintxe lehendabiziko galderaren arira, ba Amaiak aipatu du, ez? Beste balore batzuen hezkuntza sustatu izan zela eta oraindik sustatzen dela arlo horretan. Baina aldi berean, ba antzematen duzula burokratizazio dinamika bat, estatuak berak elikatzen duena, eta baita ere lanpostua mantentzeko kultura akomodatu bat, eta horrelako gauzak ere badaudela, ez? Bueno, azterketak, denbora guztian... Mm-hmm. Bai, bai. Ez, nire komentarioa horren arira zen, mugimendua dena nola gero instituzionalizatzeko, egonkortzeko, joera batzuk dituen, eta zen neurritan utopiaren bidea galdu, edo bidean utzi, gai horren arira agertu zaigula beste elementu interesgarri bat utopiak pentsatzeko, ez? Utopia bezala abiatzen diren mugimenduak askotan gerora beraien bilakaeran beste hainbat elementu sortzen dira utopiaren bilaketa hori moteltzen dutenak edo bidean galtzen dituenak, ez? Eta inkluso Daniel Ortegaren inguruko zera hori horrela irakurleike ere, ez? Komentarioa besterik ez, beste norbaitia zirikatzen dudan. Ez egizuk, nago izu. Ni bakarrik beste komentario batekin, nola bait utopiak gauzatu egin behar dira. Bestela horribiliko ginateke bueltaka eta bueltaka. Baina gauzatzen diran neurrian besteak sortzen dira. Berriak sortzen dira. Eta berri hoien atzetik edo bila joan behar garela pentsatzen dut. Hor, Anatole Franzen, utopiari buruz esaldi oso politek esan dira, eta, Anatole Franzek esaten du, hogeigarren gizaldeko frantzes idazle batek, utopia sistema bat sortu behar dela, bai. Eta orduan, utopia oinarri bezala hartu etorkizuna eraikitzeko. Baina eraikita daukasunean hori jani gehitzen dut. Eraikita daukasunean beste bat sortuko da. Adibidez, sandinistek iraultza egin zutenean utopia bat lortu zuten. Baina gero gelditzen dira eraldatzeko, gizarte hori eraldatzeko hainbat eta hainbat utopia. Bai, nizero esatetik, uste dut, puntu hori interesantea dela. Nola mugimendu bezala sortzen den zerbait, erakundetzen danean zer gertatzen danez. Beldin, eozein maiatako eta eozein eremutako lekuetan, ez da? Nola azkenean egiturak, edo egiturek, edo sistemak, edo nola baite duen kapazitatea gauzak bere neurrira ekartzekoa, edo begirada sistemikoak batzutan aipatzen duen metafora hori, ez? Sistemikoa da eta pieza bat eraldatzen duzu, baina sistema daka gaitasuna krakakra iteko, eta zerbait aldatuta berriro funtzionamentu berean egoteko, uste hori, interesgarria dela pentsatzea zer gertatzen zaigun, ez da? Eta ikastolenekin, nik ideatxo bat zen ikastolako umea naiz, eta nik eukinun hezkuntza, eta nire semeak eukiduna, nire askoz askatzaileago zela dudarik ez dauket. Askoz arau gutxiago, askoz libreagoa, askoz konparazioik ez dago proiektu berean. Nik uste dut gauza batzuk aldatu diala edo. Hor dago ez, nola mantentzen dan hori. Nola remantzen gean, erakundetzen gean aldiro. Ez gea erakundetu behar, zenbat erakundetu, nola mantendu, nola horeka horiek, baina pentsatzeete horrengo itzalditan eta aipatuko dala puntu hori. Horren kafe ordua da, eta behian tabernan ez da, tabernan daukagu guretzako prestea.